Zer da Nasertik? Bere siglak azaltzea bezain erraza dela esan nahiko genuke. Navarra de Servicios y Tecnologías. Eta zer dago sigla hoien atzean? Zerbitzuak, berrikuntza eta azpiegiturak gara, zuretzat egunetik egunera lanean zure bizitza errazteko. Nafarroako gobernuko telekomunikazio azpiegiturak ditugu ardura, ahots eta datuen sare korporatiboa barne, baita 130 telekomunikazio zentro baino gehiagoak. Nafarroako gailur askotan ikus ditzakezu, eta zuntz optikoaren sarea ere, ikusi ezin dezakezuna baina konektatzen zaituena. Azpiegitura hoiei esker etxean telebista ikusi ez ezik, gobernuko egoitzak konektatu eta haiei telekomunikazio zerbitzu aurreratuak eman ahal dizkiegu. Ikastetxeak, ospitaleak, osasun zentroak eta Nafarroako larrialdi sarea adibidez. Nafarroako gobernuko datuak prozesatzeko zentroak kudeatzen ditugu. Ogasuneko datuak, historia klinikoak eta bestelako informazio eta datu kritikoak ostatatu eta zaintzen dituguan. Burmuin erraldoi bat, bere zerbitzuak ala Nafarroako gobernuko departamentuei nola tokiko administrazio guztiei eskaintzen dizkiena, digitalizazioan aurrera egin dezaten. Espazio horretan bertan Urederra klusterra dago, superkonputazioko sare espainiarraren zati den azpiegitura bat. Hemen ikerkuntza eta berrikuntza bizkortzen ditugu nazio mailan. Zehazki, aldi berean lanean milaka ordenagailu pertsonalen baliokidea jartzen dugu kalkuluak egiteko eta datu kopuru handiak aztertzeko, komunitate zientifikoari, enpresei, unibertsitateei eta ikerkuntza zentroei laguntzea helburu. Nasertiken biologia molekularreko, sintetikoko eta sekuentziazio genomikoko laborategiak ere jartzen ditugu Nafarroaren esku. Abanguardiako azpiegitura eta ekipamenduak, funtsezkoak izan zirenak COVID-19aren aurka egiteko adibidez, eta egun medikuntza pertsonalizatuko proiektuak garatzen dituztenak, zenbait gaixotasunen diagnosi eta tratamenduan aurrera egiteko, hala nola gaixotasun arraro eta minbizi mota batzuetan. Halaber, gure laborategitik, foruzaingoari ere ematen diogu zerbitzua, analisi forentxe eta toxikologikoak egiten baititugu. Eta memoriaren institutuari ere bai, biktimak identifikatzen laguntzen baitugu, errepresaliatuen duintasuna berreskuratzea xede. Nekazaritza eta abeltzaintza sektorerako ere egiten ditugu analisiak. Urak, lurzoruak, animalien eta gizon emakumeen elikadura, gaixotasunak detektatzea eta hobekuntza genetikoa. Digitalizazioa eta berrikuntza gure euskarrietako bi dira, eta haiei esker proiektu garrantzitsuak bultzatu ditugu. Hala nola, Polo Iris, puntako teknologia jartzen duena, enpresa, administrazio publiko eta herritar guztien eskura, eta Navarra Cyber Security Center. Nafar gizartearen sektore guztiak edozein mehatxu digitali aurre egiteko gai izan gaitezen lanean ari dena. Eta hori guztia pertsonak ardatz. Herritarrentzako arretako zerbitzuen atzean dagoen ahotsa gara. Huts 12 telefonoa da haietako bat, errolda ziurtagiri bat lortzeko eta zure udalak eskaintzen duen ikastaro horretan izena emateko baliatzen duzuna besteak beste. Gainera, zure herriraino daramagu foru administrazioa bulego ibiltariaren bidez. Kudeaketa horrez aurre egin nahi baduzu ordea, Tuteran eta Iruñan artatuko zaitugu. Berrikuntza sozialaren txanda da orain. Bidas zentroa kudeatzen dugu. Estreinako laborategi publikoa guzti-guztion autonomia eta bizi kalitatea hobetzeko. Bestetik, entitateak eta voluntarioak lotzen ditugu, Nafarroa orotan lagun plataformaren bidez. Adimen kolektiboaren alde ere egiten dugu, lurraldeko berrikuntzarako zentroak koordinatzen baitugu, eta Agenda 2030 Nafarroa osoan nola ezartzen ari den aztertzen baitugu. Ez zenuen alakorik espero? Labur esanda, bagara. Nafarroako enpresa korporazio publikoaren, enpresa publiko bat, baita foru gobernuaren bazkide estrategikoa ere, berrikuntza eta teknologiaren bidez gizartearentzat balioa sortzeko. Kualifikazio eta espezializazio handiko pertsonek osatutako talde bat, zerbitzu publikora bideratua, digitalizazioarekin eta IGIG-berekin lotutako soluzio berritzaile eta originalak ematen dituena, erantzunkizuna eta konpromisoa lagun. Zerbitzuak eta azpiegiturak bultzatzen dituen enpresa bat, Nafarroak aurrera egin dezan eta guztion onurarako. Etorri ezagutzera!